Azaroaren 23tik abenduaren 3ra euskaren erabilera auspotzeko asmoz antolatutako egitasmoa da Euskaraldia. Euskaldunak direnen eta euskara ulertzen dutenen hizkuntza ohiturei eragiteko asmoz 11 egunetan zehar Euskal Herri osoan burutuko da, eta Tolosaldean ere baiezko eman diogu ariketa honi. Euskal Herrian lurralde guztietako herriek eman dute izena. Euskaraldian eta guztira 300 herri baino gehiagok hartu dute beraien herrian Euskaraldia antolatzen hasteko erabakia. Gure kasuan, 28 herrik osatzen dugu eskualdea, eta dagoeneko 25 herrik eman dugu izena ariketa sozial honen antolaketan parte hartzeko. Beraz, hemen bildu gara gaur, Abaltzizketa, Aduna, Albiztur, Alegia, Alkiza, Altzo, Amasa Bilabona, Amezketa, Anoeta, Asteasu, Baliarrain, Berastegi, Bidanie Goiatz, Helduain, Gaztelu, Ernialde, Ibarra, Ikastegieta, Irura, Larraul, Leaburu Txarama, Lizartza, Orendain, Tolosa eta Zizurkilko udal ordezkari eta herritarrak. Argi dugu oraingo honetan jauzi bat eman behar dugula. Euskaraldia ariketa sozial erraldoi bada, ez euskararen aldekotasuna adierazteko kanpaina bat. Beraz, azaroaren 23tik abenduaren 3ra bitartean, hizkuntza ohitura aldatu eta euskaren erabilera hazteko ariketa egingo dute parte hartzen dutenek. Horretarako, ahobizi eta belarri prest gisa eman ahalko dute izena udazkenean. Beraz, parte hartzeak ariketa egitea esan nahiko du. Praktikatzea edo euskara erabiltzea bi modutara egin ahalko delarik. Ahobizi, azaroaren 23tik abenduaren 3ra bitartean, euskara ulertzen duten guztiei euskaraz egiteko konpromisoa hartuko duen pertsona izango da. Ahobizia, baita kideek erdaraz erantzuten dutenean ere. Era berean, ez ezagunei lehen hitza gutxienez euskaraz egingo die. Belarri prest, ekimenak irauten duen 11 egunetan, dakienari berarekin euskaraz aritzeko gonbitea egingo dion pertsona da belarri presta. Berak, euskara zein erdaraz erantzun arren, euskara ulertzea da gutxieneko baldintza. Baina hitz egiteko gaitasunari dagokionez, hitz egiteko gaitasun txikia duten pertsonak eta oso ondo moldatzen direnak izan daitezke. Hainbat arrazoi tarteko, 11 egunetan ahobizi izateko prest ez daudela uste dutenak ere, belarri prest izan daitezke. Herritar bakoitzak erabakiko du nola hartu nahi duen parte ekimenean eta kolkoan zein txapa jantziko duen. Baina hori guzti aurrera eramateko lanean hasi dira eskualdeko hainbat herri. Beste batzuk ere buruan dute lanketarekin hastea. Herri bakoitzak bere erritmoan. Guztiek batera modu koordinatuan lan egiteko erabakia ere hartu dugu. Gure eskualdean euskaraz bizitzea posible dela bistarazi nahi baitugu. 11 egun horietan aukera praktikan jarriz. Euskal Herri osoan batera horrelako ariketa bat garatzeak areta zentzu gehiago ematen dio gure eskualdean euskaraldia bultzatzeari. Lanean, etxean, kalean edota lagun artean euskara zabaldu eta mila astintzeko aukera ederra dugu parean. Euskaraldia badator, gu martxan gaude, eta 11 egun horiek baliatu nahi ditugu euskarari beste aire ufada bat emateko Tolosaldean ere.